Arratzalde ondanoi, eta eskerrik asko lehenengo gaurko deialdi honi erantzutearen. Gaurkoan, nik uste dut, eta ontsatzen nebilen, pixka bat garai ilunak din honetan ametzerako biharra badukagu, eta uste dut asmo horrekin jartzen gara gaurkoan. Bai Bergara eta bai Debagoiena eraldaketa edo norabide bat hartzeko pauso horrek emoten gabitz eta horretarako hausnarketa fase handi baten, ez? Uste dut, egoera honek azeleratu da baina, baina ja urte batzuk badala aldaketa biharrak ikusten diela eta pauso horrek emoteko bidian. Eta nolabait bai udalak eta bai laboratorium museoak eraldaketa horretan parte aktibo izan nahi dabe eta horretarako Bergaran be hausnarketa saio batzuk edo hausnarketarako aukera emongo oskuen espazio honek sortu. Horretarako gaurkoan eta hurrengo bilebetetan, lau seiotan aukera eukiko dugu transizio sozioekologikoa edo eraldaketa jasangarritasunen baitxan be eraldaketa hori izango den hori erpin desberdinetatik ikusteko. Eta gaur hortarako bi hitzartzen bidez, bigarren saioan 3 lagunekin eukiko dugu ikuspegi desberdina ikuste aukera. Lehenengoan Joseba Azkarraga, unibertsitateko irakaslea eta gai honetan oso aritua, izango dugu, eta berak mongozku transizio sozioekologikorako urgentziaren kokapen orokorraren inguruko hitzaldia. Eta ondoren, Elena Errarte batetik, Debagoiena 2030-aren sarrera bat, Debagoiena 2030, Debagoiena inguruan emoten dabilen prozesua eta horren inguruko gerturapen bat, eta Onintza Legorburu eta Aitziber Plazaolak, nola gaitz Debagoiena 2030 barru hortan, emoten dabitzen edo beste proiektu konkretu batzuen inguruko azalpena. Ondoren bai eukiko dugu baitxa galderetarako eta zalantzetarako tartea eta pentsatzen dugu gainera hor bertan be sortuko dela aberasgarri izan lehiken, zalantza, galderak, eztabaidarako gunia. Beraz, lehengotik, eskerrik asko zeuei egotegarren, baitxo hurrengo saioetan parte hartuko da hainbat eragileri be, eta lehenengo Josebai hitza. Mila esker. Zaitut ikusten, arratzalde hon, gau hon. Astuia eta protokolo kontu bat derrigorrezko da maskara honekin jardun bihar izatea, ez da? Ez? Zelan, parkatu? Bai, bale. Puf. Erto, asko sobeto. Eskerrik asko gonbidapena haitik. Zaiatuko naz ez dakit etxata mendebaldeko euskera gunien gauz eta neupe alan jardungo dut. Etxata errez haitzen orduerdi bat hartzie era honetako sarreran esaten utzan lankide urtietan izan dako bati, Mondragon Unibertsitatien, asko zerrezau edalan nietzat, 4 orduko saio bat betetzie gai honen inguruen ordu erdiko bat betetzie baino, ez da? Ez talako erreza ordu erditxo baten komprimitzie hain gai kompleju ez da, eta horren beste erpin deuko zenak, ez? Orduen, saiatuko naz, alik eta laburren jarduten, kasi esango neuke titularrak emoten, eta hoxe, labur jarduten. Hasiko naz, esaten, aipapen haitzen einez liburu bati, nik azken aspalditxo honetan irakorreten gauzarik interesantiena, esango nuke asko gaitik, intelektual frantzes batek, Bruno Latourrik idatzitako liburu da, eta idea simple bat botatzen dago, esaten dago,
gara historiko honetan dano garela migratzaile kondiziokuek, ez beste lurralde batzuetatik ona jatorko zenak, ez bezet danok, ez da? Dano gara migratzaile kondiziokuek ezagutzen gendun lur hori desintegratzen ari jakuleko geure oina azpizen, ez da? Eta orduen bagoiezelako beste norabaitera, beste territorio batera, eta territorio hori guztiz ez ezagun jakulako, ez da? Horrek sortzen dugu atmosfera emozional oso partikularra garai honetan, ez? Esango nuke badala desbabez sentsazioek markautako atmosfera bat, eta ziurgabetasun askokue eta inkluso esango nuke angustia puntu bat sortzen dagoena bai, ez? Bigarren idea bat botatzen dago liburu honek, eta da aktore barri bat deukogule momentu honetan munduen, eta aktore barri hori lur planeta dala, ekologia, deitu gure butzezue amalurra, gaia, eta bizitza publikoen modu pleno baten esku hartzeko bokazio etorri dana, ez da? Beti egon dago. Baina oin arte, gitxinaz azkenengo 12.000 urtiota, neolitikotik ona izen da dekoratuen parte bat, ez da? Einjatzat joten gendun zehozer, eta oin, hasi da erantzuten, gizakizon extralimitazio edo translimitazio jarduerari, eta, eszenari joko dekoratu isetetik pasau da puntako aktore isetara gure munduen konfigurazioen, ez da. Nun gauz, ez? Transizioeko sozialaren mundu honetan gabixenok, posizio ezberdin edukuz, nun gauzen diagnostiko horri dagokizionez, ez? Batzuk, pentsetan dabie, kolapso norabidien goiezela, baina garaiz eta ganoraz maniobretako moduen gauzela ondino, ez da? Oda, posible dela zelan baiteko ziaboga bat emoti, ez da? Bigarren batzuk esango dabe talka saieste zine dela, kolizio hori saieste zine dela, baina ondino ez dela gertau, hirugarren batzuk talka dagoeneko gertatzen dabiela, kolapso egoeran egongo ginakela, eta mutur baten, laugarren posizio bat egongo litzake, ondoratzen gabiz, eta oin hemendik aurrerako eginkizun historiko izango litzake, ebakuazio on bat martxan jartzi, ez da? Salbamentu txalupak danontzat, alik eta modurik justuenien, orduko zuen, Titanic hain erabilize dan metafora hori jarraituz, ez? Kolizioe gertatzen dabil, hortan dudagitzi, zeren artien, biren artien kolizio, ez da? Alde batetik eten barik azten dabile metabolismo sozioekonomiko, eta azkunde etengabi ezaugarri nagusi dukon metabolismo sozioekonomiko bat, eta bestetik mugatu den biosfera bat. Oso garbi esan da, eta oso simple esan da, ez da? Honek, afirmazio honek hori bai, bierdauz gitxinez, bina bardura oso importante, bat, ekstralimitazio edo gainezkatze ekologikoko egoeran bizigarenok planeta honetako populazio danaren guztien 25% gara bakarrik, gara, ez? Horrek esan gure dago, gainontzeko 75% ez dala bizi gainezkatze ekologikoko egoeran edo ekstralimitazio egoera baten, eta bere konsumo universalizatuz gero planeta guztire, problematika honen aurrien eskinakela egongo, ez da? Hori lehenoko nabardura, eta bigarren nabardura igual inkluso importantio bat, eta da, okerrera goiez kontu honetan, nik dagoenekoia badaruaz pare bat amarkada esan ez okerrera goiez, eta onino zoritxarrez jarraitu bierdo eta firmetan okerrera goiezela, ez da? Frenatzetik oso urrin, guk azkenengo urtiotan, eta azkenengo 2 hamarkadatan, egin dugune da, oso ondo jakin jaben, gauzen eta nora goiezan, egin dugune izen da, azelerau. Azelera gailue zapalduen jogu, holako irrika izkutuko batek sakatute moruen, salto etekeo ez dakitxo zondo nunik nora, ez da? Hau oso garbi ikusten da kliman, ikuspegi global batetik, badakigu desafio existentzial badala, hortan dagoela gure etorkizune, mende hontan jokatuko dela gainera, horrengo amarraldize ikera importanti izango da, baina jakin jabe jarritzen dugu errai fosil gehiago eta gehiago erretzen, eta emisinuek ez doi ez bera, ez die frenau, baizik eta azelera hoen ez da, eta Euskal Herri dago kizionez, ikuspegi nazional batetik gure badozue, beste horren beste ez, badagolako murrizketa tendentzia bat, 2019ko datuek ontsu jakin gendu zen,
Eta esaten dozkuena da, isurketak barriro be gorain jabila, ez da. Hau bada, hemen paradoja bat merezi da ben azpimarratzi, eta da, COVID kontu honekin oso garbi ikusten da, ez da. Ekintza politiko-instituzionala justifiketako, helduen bizako modu baten alabeste baten arrazionaltasun tekniko-zientifikoa, ez? Zientzialari jakingo dabe zerren biun ainatak alarrizen, ez da? Orduan, zientzia bihurtu da legitimazio iturri ikeragarri importante bat, praktikamente edo zertarako. Hortik dator autoritaz esaten dana, ez da? Eta hori da, arroantzien ero, pixkat diskurso sistemikoe, baita be, diskurso sistemikoek berak plazatzen dagoela, ez da? Baina, benetan erreparau eskero kontu honi inundik inora ez da alan, ez? Zientziarik onenak aspaldik dinoenari lepu emonez eraikitzen gabiz, bai gure ekonomia, bai gure gizartie, bai gure hizkuntza, bai gure kultura, gure dozuen edozein arlo, ez da? Nik normalien lau kolosua aipatzea ditut, ez? Ate joka deuko guzela aspalditxotik, ez? Lehenengo kolosue ekonomia da. Titularra besterik ez dut botako, ez da? Oso ondo goratzen dugu danok memorian oso fresko dugu, 2007-2008ko krisi ekonomiko-finantzierua, dakisuenez gainzorpetze arazo bat izen zen, eta gainzorpetze arazo horren ondo izoz, burbuila batek estandaia ban, lehertu egin zen. Gaur egungo egoeria, sorpetzien ikuspegitik larri jaue da, bai sorpetze pribatuen ikuspegitik eta zer esanik ez sorpetze publikoen ikuspegitik, ez? Eta gainera COVID efektue, hortxe dugu ez datu batzuk, zehaztasunek guri izen ezkero, Espainia momentu honetan dabil barne produktu gordinaren euneko 110tik gorako zor publiko batekin, oso gertu Frantzia, zer esanik ez Italia, Portugal, Alemania bere destekau dela beti sorpetze publiko txiki bateaitik, edo bate ukiteaitik, nahiko disparaute baita. Gero dau COVID efektu etorri da, da dakisuenez, COVID efektuaz enpresak belarrizetaraino sorpitzen dabiz, batez be autonomoek eta enpresa txiki eta ertainek, hau da, Euskal Herriko ehundura produktibo hori, IBEX 35ko enpresetazen enabil momentu honetan, hori beste liga bada, horrek beste finantzikazio iturri batzuk deukiez, eta momentu honetan diruz inundaute dauz Banku Zentral Europeuek, baina enpresak sorpetzen dabiz, eta horren abal emoile edo abalestarik importantiena administrazio publiko da, estatu da, ez da. Galerarik eta 2008 bat hau izenlik ikuspegi, enpleguen ikuspegi eta enpresa ikuspegi oso urte komplikau, ze COVID-aren efektuek segurazko gontxe hasiko di, urte honetan, estatu edago, abokaute esan digun, diru publiko askoz gehiago erabil biherri xetera, ez da. Eta gainera, dakizuenez, sarrera fiskalak be, nabarmen bera inabe. Zegeiki dinotau, transizio ekosozialak zeo zer biher badau, gauza asko bidauz, baina euretako bada intervenzio publiko, politiko, instituzional, ikeragarri ausarta, masibo bat, hemendik ataka honetatik, eta galdo izan bat ataka honetatik guri zinezkero urten, ez? Baina maniobra tartiek estuek die eta estutzen dabiz. Ja, de entrada esan digun, badukogu ezaugarri bat, pixkat komplikau egiten dabena, ganoraz, garaiz, erantzuna lixeti ez da. Bigarren koloso bat energiarena da, titular batzuk, hemen gako historikoa da, epe historiko tarte oso labur baten, badatozela, edo etorri dala, Matizo Bikolitzek ezeri buruz berbetan gabiz, baina badatozela, lau iturri ez barriztagarri zen, piko edo ekstrakzio erauzte piko hori edo gailur hori, ez da. Ena sartuko horren definizioen, nik usteot ja metro batzuk edo kilometro batzuk egin guzela energia kontuetan herri honetan eta orokorrien azkenengo gitxien hamarkada honetan, ez? Europa ikuspegi honetatik oso kinkalarri zen dago, ez dukulako dakizuen ez erreserba fosil importanterik, eta dependentzia energetikoe azten dabil, ez da? 2000 nazi eta 2014 arteko datuek eipini gotzu da zor, eta 12 puntu
amai puntu asko da, gora injo bere dependentzia energetikuek, ez? Horrek esan gure da Europa ikuspegi geopolitikotik nahiko egoera delikauen dauela, ez da? Beti aipatzen di berriztagarriek, ez da? Eta berriztagarriek bai, etorkizune izen biko da berriztagarri, alabearrez, nahita ez, baina komenizaku berriztagarrien inguruen mito larririk ez sortzi, ez da? Transizio ekosozialaren mundu hontan aspalditxotik murgilute eusenok, debate hontan ja askotan parte hartu behar izan dugu, berriztagarriek gora eta bera, eta hau dalako, segurazko, hemendik aurrerako, ataka larri honetatik urtetako ikono haundizenetako bat, ez? Hortxe dukogu zientzia, aurrerapen teknologikoek eta horrekin batera berriztagarriek atarako gaitunak hemendik, ez? Ez du modurik mix energetiko edo matriz energetiko fosila ordezkatzeko modurik ez dau energia berriztagarriekin. Energia berriztagarriek basikamente diena da energia berriztagarriek kaptatzeko sistema ez berriztagarriek. Hau oso garbi ikusten da eolikoekin. Errota erraldoi horrek fabrikatzeko, garraiatzeko, instalatzeko, konpontzeko eta mantentzeko bierdana da erregai fosilen parte hartze, esku hartze masibo bat, fase guztietan. Bestetik, akatsa litzake konfunditzi hemen, nahazti alde batetik energia dana eta bestetik argin jarra dana. Energia berriztagarriek bigarren hau produzitzen dauzkue, batez be, goleadaz argin jarra, baina esate baterako garraio guztien euneko 95 horrek ez dago estaltzen. Are gitxiu garraio astune eta edo tasa de retorno energetiko importanti da baita kontzeptu moruen, hau da, itzulkin tasa energetikoe, zenbat inpertiduz, zer emoten dozkun energia iturri bakotxak. Da, zentzurtan berriztagarriek oso modestuek dira, fosilekin konparu dute, ez da? Ez aipatziarren material arazuek, ez? Energia berriztagarriek, bai plakak etxeko, bai errotak etxeko, bai baterizetarako, bida, litio, kobre, kobalto, silar, material asko, abundantzia betien esteko guzenak eta euren gailur horren zain beba dauzenak, ez da? Hirugarren koloso bat, aipatzen da, eta da bioaniztasunaren krisi haundi hau bizi dugun, ez da? Segurazko, 2020ko titularrik edo lezinorik itxienez importantiena isemiko litzake seguruenera, ez? Eta da, habitak naturalak suntxitzen jarraitu eskero modu hain sistematikoen, pues ez dugu bape etorkizun garbirik, ez? Dakizunez, pandemia hoti dator, gertuei jarri eskero animali basatietatik, patogenoek asko zerrezau salto egiten da bie giza organismoetara, eta animalizetan hilgarri jegetzien patogenoek, gure kasuen hilgarri bihurtu lehik ez, eta gainera epidemiak, pandemia oso errez bihurtzen die, hain modu sutxuen, sustatzen danien, bai deforestazioe, bai eredu agroindustriala edo abeltzantza agroindustriala, bai giza densidade ikera harrize megaurbietan, eta bai jabe hipermugikortasune gaur egungo ezaugarrizetako bat, ez? Une oro 10.000 hegazkin airien egan eitzen, ez da. Orduan, pandemia ikuspegi horretatik, dakizuen moruen, ez da istripu bat, ez da aksidente bat, ez dakinik zer, etorri jakuta zer ingutzeu, bada eredu jakin batek nahita ez, alabearrez sortzen dauen fenomeno bat, eta horregaitik, zientzialarizek badukuz esan da esan, gehiago etorriko diela eta larri jauek etorriko diela, ez da. Beraz, COVID-aren atzean badukugu bioaniztasunaren kolapso importante hau, ez? Eta kolapso ekologiko-soziala edo garapenkeriz gure badozu, ez da. Eta azkenik laugarren koloso bat, eta da klima. Zer esan klimari buruz, ez? Ze klimaren haunditasunek
kasi gainontzeko dana ez dut esango estaltzen dauenik, baina benetan kolosuetan koloso da, ez? Hemen benetan dugu desafio existentzial bat, eta lehen esatera emoruen, urrengo 10 aldien hartuko dien erabakizek, edo hartuko ez dienak, erabat determinantiek izango dien, ez giza bizitzaren evoluzionerako, ez babese biziaren evoluzionerako, ez da, orokorrian, ez? Gaur egun, Parisko akordioa sinatu zen, badakizue, 2015ko abendu hartan, akordio hori beteko balitz, ze ez dago inungo mekanismo loteslerik bete daiten, hau importanti da. Hau kasutan beteko balitz, zuzen goiez, 3,3 graduko temperatura igoera batera. Baina normalien estimazio honek, ez da bezkontuen hartzen, zientziala izen artien gero eta hau gehiago dabilena bolo-bolo, ez? Eta da, retroalimentazio fenomenuek gertatzen da bizenak, eta ja honezkero konprobaute dauzenak ikuspegi zientifikotik, ez? Igual, enaz hemen sartuko luzetuko nazelako, ez da? Baina retroalimentazio, adibide bat, permafrosta, ez da, artikuen, ez? Dakizue badala olako isotz kapa fin zamar bat, dez izozten da bilena, negutegi efektua ditik, eta orduen horri esker, edo horren kausaz, hobeto esan da, bueno, pues, aireratzen dabiz dagoeneko konproba dute dao, tonaka karbono dioksido eta tonaka metano, nino sustantzia kimiko bat kutsako rau edala, negutegi efektu sortzaile moruen, ez? Orduen, retroalimentazioen ideia hau, ez? Retroalimentazioek berrelikatze edo kontu fenomeno honek kontuen hartute, zuzen joango gineke 5 graduko temperatura igoerara bataz beste, ez da? 4-5 graduko igoera hori inkluso gaindituko litzake 2050erako, bai? Ez da 2050, kasi izango nuke bertan dau, eta gauzak ondo, hemen gauzen danok egon biko gineke orduen, bueno, gauzak ondo ez dakit zeitu ikusten, ez teket bape adin batez bestekorik, baina gutako asko gintzat, esperantziaz orduen bizirik jarritzeko, ez da? Kontuen hartu, klimatologo asko gintzat, ez dena izonek suposatuko leukela, gizadizen 85% esterminio prozesu bat, bai? Osa, 10-tik beratzi jauziko litzeke, hankabiko bizitzaren okazue, asko zaundizio gizengo litzake, gainontzeko bizidunek kontuen hartu ezkero, ez da. Orduan, ja, asumitzen gabiz, 2019ko estudio ikerketa importante batek, eta eukia ban hoi hartzun mediatiko desenteko, askok eta askok ez da beukiten, hone pai, igual, ze terminotan etorren hori importanti da ulertzeko zehaiteko kioan, ez da? Da, arek esataban, Madril 2050erako bihurtuko jakule Marrakech klima ikuspegitik, Paris bihurtuko dala Madril klima ikuspegitik, eta Londres bihurtuko dala Barcelona klima ikuspegitik, ez da? Piskat, era horretako prozesuei buruz berbetan gabiz, degozan implikazio guztiekin, ikuspegi, bueno, en fin, hainbatetik, ez bakarri produktibotik, ez. Bueno, aipatu duazen lau koloso honek, euretako bakotxa modu solte baten hartu ezkero, esan digun ekonomia, bere horretan hartuko bagunke, beste arazorik ezpagunke, edo bioaniztasunaren okaso hori, ez da? Edo klima bera bakar-bakarrik, edo energiaren bera bakar-bakarrik hartuko bagunke, euretako bakotxak duko ezagutzen dugun mundu hau sartatzeko da estandarazteko ahalmena. Gaurko partikulalidade historiko hain inkietantie da gitxienez, aipatutako gitxienez lau honek, konvergentzian datozela. Jatozkuzala batera, eskutik ebatute, bai? Baina ez da hori, segurazko larrizena, hori baino larriz jaue da, ez bakarrik batera datozela eta konvergentzian, ez babese datozela elkar elikatuz, bai? Eta hau da idea oso importantia, ez? Elkar elikatuz eta eraginez, ez? Hau da, ez du batak bestia anuletan, ez babese batak bestie
amplifikau egiten dago, ez? Adibidiek asko dauz, ez? Hortxe dugu zuez batzuk, ez? Oso garbi ikusten den, simpliena. Bioaniztasunaren krisisean ondorioz sartu jako pandemia bat, modu masibo eta hilgarri baten, eta ekonomia lehertzera doie, lehertzen dabil. Ez bakarrik ekonomia finantziero, baizik eta ekonomia produktibo, ez? Baita hobeto esan da ekonomia produktibotik hasite, eta ja oso makal eta oso bizieute duen ekonomia finantziero bat estandarazteko ohartarazpenaz edo probabilidade ikeragarri altuaz, ezta? Edo krisi klimatikoak pandemia arriskuak bidarkatuko ditu, ze desisosten dabilen permafrost hori, ez da bakarrik oso kezkagarri isurketen ikuspegitik, bada oso kezkagarri baita be, virusen ikuspegitik, zantza, zientoka virus dabiz momentu honetan zirkulazioen jartzen, gorde eta gondienak, hor izotzkapa horren azpizen, ez da? Jarretu alixengo gunke, retroalimentazio edo elkarrera ginen bukle efektu honen zeraz, ez? Baina amaitzen joti haitik, ez dakit denbora zela nabila, no niño pentsatu badekoa zela minutu batzuk. Orduen nora goiez? Ni azkenen gurtiotan banabil jarraitzen tipo bat, asko, autore asko, da gure artien badabolako flujo konstante bat, hau madrildar bada, Luis González Reyes, asko estimatzen duten persona bada, persona moruen eta autore moruen baita be. Euskeraz gainera bere lan batzuk euskeratute dukoguz, Manu Robles Aiangiz fundaziotik, oso gomendagarrizek. Eta erabiliko duaz, berak erabiltzen da bezan irudi batzuk, ez dakit pare bat edo lan sartu duaz, ez? Nora goiez? Goiez, energia edo neto haundiko gizartietatik, oinarte ezagutu izen duguzan gizarte honek, energia neto askoz gitxiuko gizarte batzuetara. Hori da, etxen gabisen, dagoeneko etxen gabisen, baina askoz nabarmen hau engoiakun bidia, ez? Hau izenlike prozesu historiko ez derrigorrez sakar, harin, abrupto bat, baizik eta, hemen ikuspegi ezberdina dauz, baina izenlike geldo, samarra edo hamarkada batzuk hartuko da bezana, ez da? Esaten dugu nien geldo ikuspegi biografiko batetik, hau da, giza ale hankabiko baten perspektibatik, 30 urte, izenlikelako denbora tarte importante bat, 30 urte, fundamentalak izango di urte honek, ez? Baina ikuspegi historikotik egize da izenlikela prozesu historiko nahiko harine, ez da? Eta izango da baita bez, segurenera ikuspegi historiko irregularra denporan, hau da, atzera, ez dekozetan lineala izen, baizik eta atzera aurrera desenteko izenlike, eta irregularra baita be, bere impacto espazialari dagokionez, edo espazioen, ez berdintasuna ondizek gertauleik ezelako lurraldetik lurraldera, ez da? Orduen, zelan irudikatu etorkizune, ez da? Nik uste dut kontu honetan importanti dala pixkat, ez bakarrik diagnostiko on bat eukitien unge uzen, ez babese, prospektiba ariketea importante bat eitien, zer jatorkun, ez? Ez da egize aurrikusi etzanik 2006-2008ko krisi ekonomiko-finantzierua, ez da egize, aurrikusi izan, esan zan, aurrikusgarri izan eta aurrikusi izan, eta ez da egize pandemia hau aurrikusi etzanik. Eta hortxe edo, zemerotekak baita be hori zertifiketako aurrikusgarri izan eta aurrikusi izan. Ez? Momentu honetan, ez da horren beste iraganera begiratzi esan ez, eskinen oso finibili, humanidae moruen, esan digun. Ez da horren beste hori ariketi, baizik eta ariketi da, zer dan aurrikusi leiken bai ala bai gertuko dan hori, horrengo hamarkada pare bat, 3 hamarkadatan, hamarkada bat, 2, 3, uste dut hau dala intereseten jakun ariketa, ez da. Mendia hasi da, mende hau hasi da, eta hasi danetik bizi izin dugu ja bi austura fenomeno oso importantiek, ez? Bere trascendentziari dagokionez, ez? Ez da oso ohikue.
belaunaldi batek, de repente, krisi ekonomiko-finantziero global, ikeragarri hori, eta bere impactu bizi hori xetie, eta urrengo hamarkadan, mende honetako bigarren hamarkadan, COVID moduko pandemia bat, ezta? Orduan, basikamente uste dut, eta mundu hontan gabixenok aspalditik esaten gabixena da, haustura momentu datozela. Etorri zen krisi ekonomiko-finantzieroa, etorri da COVID-a, baina gizeu datoz. Eta seguruenena, larri jau datoz, ez? Aipatuko duaz, berba batzuk, klabiek iruditzen jatazanak etorkizune pentsetako. Euretako bat, lehenengo da, haustura historikoa aipatu dut, bestie horrekin lotute eta esaldi berien ikusiko duzu lehenengo esaldi hortan, kontrakzino. Ustot kontrakzino berbie badala berba importante bat etorkizunerako. Kontrakzino mugimendu bat etxeatorku, oda energia eta material desente gitxieuko gizarte batzuetaruntz goiez, eta honek ez duko gradu honetan eta eskala honetan ez duko gure historia guztien aurrekaririk, ez? Beste berba bat, konplexutasunaren galera edo simplifikazio prozesu bat biziko dugu itxura guztien arabera, hain zuzen be, energia askoz gitxiau eta material gitxiau eukingo dugulako, ez da? Eta honek batzuk konplexutasun galera honi, eta nik neuk askotan, kolapso deitu izen dutzet. Baina kolapso ez dakit Hollywoodetik jatorkun irudi bat ezkeunke imagino biko, ez da, olatu erraldoi batek hartu dau New York, demagun, ez da hori bateko erorketa bat egun batetik bestera. Kolapso izenlike, prozesu historiko bat, geldue, graduala, atzera aurrerakin, eta bat. Beste berba bat, saieste zine, izen lagun modure. Prozesu hau, saieste zine da, hau da, bizitza eredu lokal hau, efizienti hau, eta simpli hauetarako transizio hau, ez da horren beste auta gai deukogun zeo zer, edo aukera gai dauen zeo zer. Ez da horren beste desideratum terminotan kontemplau biarrekue. Ez beze preskriptibue. Zentzortan, askotan desaskundien ganeko eztabaidak, engie lehenengo ikuspegi desideratibo batetik. Ez, pixkat inteligenti hauek bagineke espezie moruen, jakingo gonke esfera ekonomikoen kontrakzio bat, modu voluntario, ordenau eta justo baten proboko biko ginekela, geunkela, ez da. Baina ez da horren beste debate hori. Debate hori da, desaskundie ikuspegi honetatik, etorri badatorrela, eta orduen, zentzortan preskriptibo da, ez da. Besti esan dut, prozesu historiko geldo eta luze baten aurrien egon ginke, matizazio importante horrekin jotena, espazio koordenadak ezberdine izenlike lurralde eta herrialde ezberdinetan, aterabideek baita be lurralde kontzeptu importanti da, ez da, lurralde bakotxien eraikibiko dielako, jatorkun honen aurreko, erantzun espezifikoek eta konkretuek lurralde bakotxak deukozan baliabide material eta ez materialekin, ez? Beste berba bat, hipermugikortasuna da, ez? Ezagutu dugun hipermugikortasun hori itxura guztien arabera, bai merkantziena eta bai personena, ausitan jartzea doilako modu kontundente samar baten, ez da? 2020 neurri handi baten hori behi izen da, edo hori izen da bestiak beste, ez da? De hecho, mugikortasuna eta mugikortasun horizontal masibo hori izenlike globalizazioa bera definitzeko modu on bat. Zer da globalizazioa? Gauza asko die. Baina batez beda, espezie honek eskuratu dauen gaitasune, hain zuzen be energia fosilek erruz eukina bezalako eskure, modu masibo baten garraiatzeko, desplazatzeko ikuspegi horizontal batetik. Bai, personak eurak, zein merkantziak, ez? Horrek egune kontaute dukoz, lantzen gabixen ikuspegitik, ez? Eta bereziki beste berba bat, eta da elikadura, ez? Hau da nau, bereziki kezkagarriz da elikadura sistemaren ikuspegitik, zegaitik guztiz petro dependientie dalako gaur egungo agrosistema, ez? Eredu agroindustriala. Autoaskitasuna da beste berba hitz obus horreitako bat, ez? Autosufizientziara hobiko dabien prozesuek, erakundiek, lurraldiek
egiturak biherko dugu zetorkizunien. Hau ikusi zan oso garbi goratzen duzu lehenengo momentu hori COVID-akin, ez da? Ezin duguz maskarak fabrikau, ez? Ez dekogu arnaz gailurik, ez? Ze importanti lurralde bakotxak beretzako baliabide estrategikoek dienak produzitzeko gaitasun hori, ez da? Eta autoa eskitasune eta lurralde autosufizienti hauek izenlik ez, eskala txikizeuko gizartiek lokal hauek die, hori izenlike, ez dakit, hori izenlike herri txiki infernu handi, bai, ulertu gaitezan, edo izenlike askoz demokratiku hauek dien jendarte ereduek garatzeko aukera baita be. Beste berba importante bat, desurbanizazio, ez? Desurbanizazio prozesuek, ez? Ikusten dozu, ez? Urbanizazio prozesu latza bizi dugu, nino. Aipatzen abilen, berbetako asko oso ikusi dugunaren kontrako norabidien doiez, ez? Transizio ekosozialen ikuspegitik desorganizazio prozesuek bizitzera goiez, bi gitxienez modutera ulertuta, ez? Eta da, segurazko exodo importantiek kontrako norabidien, ez ruraletik, landa eremutik irizetara, ez babese alderantziz, irizetatik herri txiki jauetara eta landa eremuetara, eta baita be, hiria hundizen euren ruralizazio prozesuek, beste zentzu baten, ez? Hau ikusten da, kolapsau da bien, bi hiri, La Habana, Kuba, bere 80ko hamarkadan periodo espezialien. La Habana momentu honetan da munduko hiri bakarra bere elikadura guztien 60% produzitzeraino heltzen dana. Ikeragarria da. Ez da ino gerturatzen zifra horretara, ez da. Eta neurri handi baten, mega hiri baten ruralizazio bizi izendalako da. Beste adibide bat, estatu batuetan dago, askotan aipatzen dena, literatura ekosozialien da, Detroit hirimoruen, kolapsautako hirimoruen, ruralizazio prozesu erlatibo bat bizi izen dagoen, ez da. Konfliktibotasuna, beste berba importante bat, klaro, eraldaketa importante batera bagoiez, inuzen dezamarri izango litzake pentsetia hau dan hau gertuko dala konflikto barik. Konflikto geopolitikuek eskasten doiezan baliabide horrek nok eskuratuko, baina baita be konfliktuek herrialde barruetan klase terminotan esango nuke, ez da, gordin esatiarren, ez? Eta orduan, nik sarri erabiltzen duten irudi bat, pixkat perspektiba lan haitxerako orduen da, zerra hortzaren irudize, ez da? Hau da, haustura eta gertaera disruptibo gehiago dator, holan hasi dugu mendie, gehiago datoz, eta pentseto larri jauek datozela, orduen, kolpe bakotxak gizarte honen funtzio edo egitura bat igatu edo inkluso desmantela hoen aldao, ondoren egon leike susperralditxo bat, susperralditxe sekulebe heldubarik lehenauko egoerana, eta kolpez kolpe beheruntz. Nik holan irudikatzen dut. Usteot, zerra hortzaren ideia zentzu hortan, edo irudizek laguntzen dauela ikusten, edo zer esan gure dan, ez? Esan dut, amaitzen abil, prozesu irregularra izango da ikuspegi espazialetik izen leikela, hau da, impactuek lurralde batzuk kolpiotan lehen hau sartuko die, kolpiok intensu hauek izen leikez, eta azkarra gertau leikez gauzak. Orduen, oso arikete interesanti izango litzeke, danon artien eiteko, nik hor ipiniotzuedaz hainbat mapa eta taula bat, edo bi, hau da, mundue, mapa ezberdinek osatu munduei buruz, esanez, nundoz momentu honetan ikatz, gas eta petrolio erreserbak. Zaitik, herrialde horrek egongo dielako hobeto hornitute, euren estatuku hori mantendu alizeteko luzeru hauen, esan digun, ez? Edo nundoz bestelako mineral estrategikuek, ez? Gure prozesu produktibuen hain importantiek dienak, ez? Eta mapa bat osatu, de hecho mapa honek osatute dauz, ez?
Edo nun dau elikadura ekoizpena munduen gaur egun, nun dau, nortzuk die elikadura ekoizle nabarmenak. Eta ez bakarrik hori, eta zer ekoizten dabe, esportaziorako, edo ekoizten dabe, ez dakit, iraultza berde deitxurik hortan oinarritute, hau da, guztiz petrodependiente molde baten, diversifikaute dauz, ze era honetako baldintzak oso importantia die jakiteko ze ahalmen eukiko da bien euren lurraldia elikatzeko ganora zetorkizunien. Edoen like konsumuen mapa bat baita be. Hau da, zeintzuk dien biogaitasune gainditute dukien herrialdiek, hortxe, mapa honetan puntu txos, justo erdizen dauen honetan ikusten duzuen herrialdiek die, puntutxuek agertzen dienak, euren biogaitasune gainditute dukienak, eta beraz, beste lurralde batzuekiko zorretan dauzenak nabarmen biogaitasunean ikuspegitik, ez? Edo, zeintzuk dien, kontrara, biogaitasunean ikuspegitik, esportatzaile dien herriek. Edo, impacto klimatikuen baita be, diferentzial espazialak zeintzuk izango dien, ez? Zein lurraldetan inpakutuko daben klima aldaketak modu kontundentio baten. Por cierto, Kuenka Mediterranizue modelizazio guztitzen arabera oso vulnerabilie da, aldaketa klimatikoen ikuspegiti, eta Iberiar peninsula, eta hortxe gauz, iparraldeko gizenezik, beste horren beste, ez da? Kalifikaute dau mundu mailan oso zonalde, impactu hondiko zonalde morguen, ez? Orduen, ariketa bardinen genke Euskal Herriei dagokizunez, ez? Nun gauz, ez? Elikadura produkzioi dagokizunez, ez die gure datueko zonak, nun dau gure energia gaitasune, ez die gure datueko zonak. Bueno, orduen, nik uste dut gutako askok, uste dugu kolizio momentu importante bat bizi dugula, eta ez dakit, igarle baten tunika ponpotxo bat jantzi bier, jakiteko etorkizunek zer dakarkigun, ez? Edo ez dakinik zer destifro bier. Nik uste dut kolapsatzen gabizela, baina horrek ez dago esan gure derrigorrez fatalismue bezarkatu bidanik. Eta oso importantia da. Honek ez dago esan gure derrigorrez etorkizun distopiko batera goiezanik. Hau importantia da, barriro dinot. Gauza bada esatie nun gauzen, eta kolapsetan gabizela, eta beste gauza bada esatie etorkizun horroroso bat eta infernuzko bizi baldintzak jatorkuzala. Nien abil hori esaten. Eta de hecho, hori da inozko irekizen dauen hausi bat, ez? Aregitzi unabil esaten nihilismue bezarkatu diko gunkenik, ez? Bueno, emoten dago temporak itxireko gauzela hemen, zabaldu dugu guzan txampan botella danak. Total, ez? Ondo pasagu digun, hemen egon bitartien. Aregitzi hau hori. Orduen, ez da fatalismue, esaten abilena da, antza, itxura guztien arabera, airien jartzen abizela, oin arte ezagututako baldintza material eta kulturalak. Eta are gehiago jarriko dila etorkizun labur hontan. Urrengo amarraldi honetan, nabarmen. Energia krisisek pentsetot amarraldi honetan, energia krisisek gogordatorelako bestiak beste, ez da. Orduen, piezak airien dauz. Pieza honen kristalizazio historikue zein izango dan, eta ze kristalizazio tipo runtz goiezan, hau da, ze orden sozial, ekonomiko, politiko, kulturalera goiezan, hori hauzi ireki bada. Eta hau, barriro dinot, importanti da, gauza bada, ikuspegi energetikotik akotaute duko territorio historikoe, hau da, barriro dinot, energia zatize gitxieuko eta material gitxieuko etorkizunera goiez, baina hortik aurrera, ez da hori zelan moldatuko dan, zabalik dago, ez da? Eta importanti da, bestiak beste, espadugu sinisten egoera edo eszenario historiko obera engenkenik, ez da gertauko, ez? Eta zentzurtan, bilurre oso lagun hona izenike, nik beti pentsau izan dut, de hecho lagun hona dala, bada alarma bat,
espezie moruen ugaztun danak, eta ez bakarrik ugaztunok, oso ondo txertatu edukogunek milioiko urtetako evoluzio baten ostien, eta zehoza edukogu txertaute, ez, bizitzaren aldeko ohartarazpen bat izen leikilako, baina, bueno, dano dakigu, puntu batetik aurrera paraliza egiten da bela, ez da. Asuntu ez da horren beste bilurre bai ala ez, baizik eta bilurre modu inteligente batek erabili, hori da, eta ez bilurrek geu erabili bere antojora esan da dugun, ez da. Orduen, eszenaizo posiblien inguruen, hau da, gauzak pentsetako posibilidade bat, ez? Bat eszenaizoa gertokizu izango litzake business as usual, moruen ezautzen dana, hau da, globalizazio neoliberala jarraituko dau, bi izango litzake toke berde eta sozial bat, Green New Deal laren berzino sozial liberalak egongo litzake hemen, eta gero dukogu 3 eszenaizoa, eskuin populismoena, eta 4 eszenaizoa, pues bueno, desaskunde esan daigun justo, ordenatu, kooperatibo, pazifiko bat izango litzaken, ez da. 2007-2008ko krisisek estanda hilabenetik, debati ezentrau da bat edo bi. Eta urte batzuk badara guzgutako batzuk esan ez. Igual debati ez da bat edo bi, zeinek helduko barriro askundien karrilari, ez da? Edo askundie zelan proboko barriro, bide neoliberaletik eta neurri austerizidetatik, bat, edo bi, politika expansionistekin, eta, bueno, guri zen ezkero, politika keynesiarrauekin, bat eta bi, nahiko impedi dute da, bestiak beste kapitalismoek ez deukolako ja oinarri materialik onda expansibo barri baterako. Ez da mundurik onda expansibo baterako oinarte moruen jarritzeko hain zuzen. Orduen, urte batzuk badara guzgutako batzuk esan ez, seguruenera debaterik errealena, errealistena 3 edo 4 da. Ez nok gidatuko daben askundie, baizik eta zelan gidatuko dan desaskundi, ez da. Bueno, etorkizune esaten aban dozin kasutan irekite dauela, imaginoko ginkezelako eszenarizo hori ekonomia, hemen ekonomia ipatzen da, ez da, ekonomian hegemoniko izen leikelako molde kapitalista, baina bestelako ekonomia domestiko, ekstrakzioen oinarrituko dako ekonomia feminista, eta soziala, bueno, en fin, enaz gehiago luzetuko, zeia agortu dut asko haitik neure zera. Bakarrik amaituko dut esanez, alternatibak pentsetako abia puntu batzuk iruditzen jata honek diela, ez da? Dagoeneko, bagaraia lehengo generazioa eskaituela mobitzen progresuen ideiak, ezin gaitu mobidu. Mugitzen gaitu horrek, baina askoz gehiago ondamendizen mehatxuek. Hau, pentsetot, errealidade baten konstatazio badala, beste barik. Orduan, galderi izango litzake eszenaizo honetan, zelan sortu lasaitasune. Uste dut oso importantia dela, ez da? Zelan sortu turbulentzia gareizotan, zelan sortu babes sentsazioa. Hontan asmatzen da benak, gidatuko dau prozesu historiko hau. Prozesu historiko hau izango da ez zurize, ez baltza, ez gris askokin eginiko eta hibridazio askokin eginiko prozesu kompleju bat, ez da? Baina bestetik aipatuko nuke baita barriro aktore barrizena, badala sasoie pixkat ekologia periferiatik erdigunera ekartzeko, egitasmo emanzipatzailean, baina baita be orokorrien gizartien, ez da. Ekologia ez da, aspalditik ez da, baina ja grotesko geratzen da, ekologia txertatzen danien programa politiko baten barruen, 5. puntu balitz moruen, aipatuko duguz pentsinuek, gero aipatuko dugu ez dakit zer, eta gero badator beste apartau bat ekologia ditzen dana, edo ingurumena, ez da? Onino hortan gauz, ez da oso
nahiko despistaute, ez da? Orduen, hausile beste idea zentral bat, ez da inondik inora teknologiko, ez bada ezin politiko hau da, ez da? Hau da, COVID-arena ez da asunto biomediko bat, virusa eukin ala ez horrek asko lagunduko da, baina asuntu ez da biomediko, asuntu politiko da. Asuntu da, zer egingo dugun ez virusaz, ez babese geure buruekin zer egingo dugun, ez da? Orduen zentzortan, politika emanzipatzaile barri baten ardatza uste dudala simplifikazioa, simplifikazio ordenatu eta justu hori, eta kontu ez da bakarrik politiko edala, kontu eda gainera ezin kultural haue, eta esango nuke kasi antropologiko, hau da, eruten gaituna kuestionamentu existenzial oso importante batera, edo erun biko gintuzkena kuestionamentu existenzial oso importante batera, ez da? Errotik birdefiniduz, ez da gitu parotasune, edo bizitza ona, edo hain importanti edien kontzeptuek, ez? Orduen, amaituko dut esan ez, azkenengo idea hori, ez da? Kontu ez da horren beste ikuspegi honetatik aldatuko garen ala ez, baizik eta zelan ingo dugun aldaketa hori, ez da? Modu ordenatu, voluntario, baketsu, kooperatibo baten, eta justo baten, edo, bueno, pues molde, zakar, edo bortxaskoen horrezaten da demoruen. Bueno, atzalde ondanoi barriro. Orduen, gaurko saio honen bigarren atalien, guri iruroi egokitu jakune da, debagoiena, Josebak ondo baino beto azaldu dauen kontekstu honei erantzunguran ero, sortzen, egituratzen, artikulatzen ari dan, ekimen honen inguruen jarduti. Ez da, aurkezpentso bat egingo dugu horren inguruen. Aleginduko gare laburrek izeten, askotan kosta eike jakun arren, eta gero usto eta berazgarri xo izango dela igual, zuen irriki horreitatik, zuen behar horreitatik, zuen zalentzak argitzeko alegin hori eikie. Orduen, esan bela zela, zeatik de hogei tamarre, zeatik hasi da artikuletan zela baita azkenengo pare bat urtien bueltan, eskualde mailako ekimena, eta nik uste dut, horre, alde batetik, jarrikotu dela, orduen, zegatik de hogei tamarre, eta nondik urteten da, osai edan guzti honen oinarri zen zer da, hor, esan duten bezala, uste Josebak kontekstu historiko honen nundin orakuek ondo baino beto azaldu dituela, Josebak esan dagoen bezala ez, geuritoko jaku, momentu historiko komplejo bat bizitien, undakigun, azkenengo hamarkadetan, honek karregauen modelo baten aldaketa baten garai bat irekitzen ari dala. Segurutik aspalditik ebilen irekitzen gaur saio honei buruz pentetan egona zen, akortan egona zela Josebako indala 20 urtea unibertsitatien, pixkat kontekstu honen gakoak aipatzen zituen, eta beste batzuk igual urte desiente bihirri zen honen aurri benetan alternatibo bat ereki behar horretaz jabetzeko, eta nundin ora egin lehikien behar pentsetan azteko. Baina, Josebak esan dagoen bezala, beretzik ezagurutik klima aldaketak ezaugarrituko dauen, ero klima aldaketaren bidez, ikusi gaikezela baitz, azkenengo hamarkadetako garapen ereduak, eta bizitzeko, kontsumitzeko, energia erabiltzeko erabiligun ereduak euki dituen mugak, eta honek jarri gaitu bale erokale dilema potolo baten aurrein, gaur egun ja, antxina ikusten gauen zela etorrela, eta lurraren muga fisiko horrek gainditzen ari ginela, ero hau esala iraunkorra izango, baina momentu honetan ja gainera, bizi ditugun krisi ero dilema honek, ja nolabait hartu daue zelabait urgentziaren beste elementu hori baita. Badakigu hurrengoko hamarkada bereziki determinanti izango dela, eta hor aldaketa sakona gertatu biko diela benetan, gure eredua beste parametro batzuetan eta munduaren neurri horren barrura ekarteko bide horretan. Gero gainera badakigu, hau dala gizadiak, munduak, planetia gaur egun bizi dauen dilema importantiena, baina gisa da bestelako aldaketa batzupe badazela, hor digitalizazioa dela, gizartien gero eta komplexu dien neurrixen sortzen ari diela baita bestelako dilema sozial batzuk, orden, krisi klimatikoaren aurrien egin behar dugun jardunbide aldaketa honetan, baita barne bildu biko die baita bestelako tendentzia, ero bestelako erronka eduki baizko erronka batzuk,
Orduan, esan bida baita, batzuk aspalditik dabitzela honetaz berbetan, baina nik uste dut horia nazioarte mailan esate baterako baita, gero eta santzu gehiago, ahots gehiago ari dizela baitz aldaketa garai honen oinarria finkatzen, ezta? Orduan, Josebak oso ondo esan dugun bezala, aldaketa etorri badator, urrengoko hamarkadetan gauza asko aldatu biliko die, eta gainera aldaketa horretak esate baterako Europako markora Europako eskalara begirak eta ikusiko duzela Green Dealaren marko politiko akordio politiko horren baitan eta ari dien nolabait sortzen ja bide batzuk aldaketa hori bultzatzera etorriko dienak. Orden kuestinu da, galdera da, datorren aldaketa hau nolako izatea gure dugun, ezta? Eta berriro behitxiko dugun igual beste batzuen eskuetan, eta baliko dauen ez, modu ordenatu baten, eta gure gizartia, gero eta komunitarioa, gero eta demokratikoak izateko, lortuko dugun neurri horreitan sartzea, neurri fisiko horreitan, baina ez dan baliago horria izango, bestelako balio erronka batzu bide batez heltzeko, ez da? Orduan, krisi ni batutan Joseba entzute utetenien ez, da horren beste datu eta alako pintzela finekin batzutan undiruta geraketa zara baita. Ez da, ikusten duzu benetan, krisi momentu honen dimensioa eta komplejotasuna eta oso handixa dela, baina, nik uste dut berak esan dagoen bezala, hemen asuntua dela, modu proaktibo baten, modu aktibo baten, bai ala bai ez dakugula beste biderik, eta honen aurren gauzak aldaketan hastia besteik, ez dakugula beste biderik. Orduen, zentzu horretan, egizu esan da, aukera ikusitza ez, krisi honen aurrien, aukera bat izan aldala, igual positibo egiabe iruditze jat, ze aukera dela esan da, emuten dago ez, dana erresa izango dala, eta ez dugula bidian harririk topauko, eta hori ez da bala, ez da? Nik uste dut badala aukera bat, hain zuzen be, segurutik niri guztetak egoera ikustia batzuetan bustinezko irudi bat balitz bezala, ez da? Bustinezko irudi bat gogorketan danien oso zaila izaten da horria zurrunduta da zen, gogortuta da zen, forma horreik aldaketi espada, bera apurta, konflikto handi bat, min handi bat eragin da. Nik uste dut, krisi garaietan nolabait eta COVID egoera honepe zelabait hor oso zurrunduta kristalizauta esen egiteko modu batzuk, harreman eredu batzuk eta gauza batzuk biguntzia ekarri dagoela. Orduen, ustot, oportunitate bezala ikusten be hasibiko ginekiela, izen lehike hau gure eskualdien dako eta besti beten dako baita, gure etorkizuna berramestu, elkarrekin marrastu eta horretara, ametsu horretarako bidea eraikitzeko aukera bat, ezta? Orden apur bat Hogeita Hamarraren oinarrian hori egongo litzake, bai, intentzio bat, zelabaitz kolektiboki eta garapen komunitarixoaren oinarri horietatik gure eskualdea eraldatzeko. Orduen funtzien, azkenengo 2 urtetan daroi hau honei forma emuten, eta ja definiru ditugu bide honetan, hainbat eragilekin batera, zeintzuk izenbiko litzake zen, gure eskualdearen etorkizunera begirako bizinua esate baterako. Eta hor, indarra emuten dut hau elementu diferentiei. Alde batetik, orientazioi dago gizonez, ikusten dugu, zelabaitz klimatikoki neutrua izango dan, adimentsua izango dan, eta inklusiboa izango dan gizarte baterantzko aldaketa bat sustatu biko geukiela, eta horrek eukibi dauela nolakotasunien oso errotuta erdigun nimentzat garapen komunitarioaren zentzua. Honek balio bideu nolabait gure komunitatea, hemen bizigaren pertsonak, hemen dazen harreman eta sistema hori dana sendotzeko eta hortik ere ekibiko geuke aldaketa hori. Zorden hori da apur bat, Hogeita Hamarrak aurrera begira egiten dauen irudikapena. Funtzien debagoien Hogeita Hamar ekimena, esan digun dela, elkarlan zane ireki bat. Ez da Hogeita Hamarra ez da erakunde bat, Hogeita Hamarra ez da plan estrategikoa, Hogeita Hamarra da eskualdeko eragile eta herritarrok elkarrekin gure etorkizuna irudikatu, gure etorkizuna amestu, eta ametsu horretarako bidea eraikitzeko dinamika eta aukera bat. Eta horrek usten dugu, zelan, pentseta jakun, olako sistemaren komplexutasun hori, Joseba paipatu dauzela dilemak sektore ambitu ezberdinetan da, zen erronka eremu diferentiekin lan egin beharko dugun transizio momentu honetan, eta orduen ezinbestekoa da, eragile mota desberdinope zelabait elkarrekin jardutie. Orduen, hori da apurua funtsa ekimen honena.
Orduen, orain arte egindeko bidien, hainbat hausnarketa, gero be aipatuko ditugu igual honintzaren eta bitartez, baina hainbat hausnarketa desberdin egin die, eta eragile eta herritar askokin batera, zelabait identifikauko die bide honetan, lehengoko bide horri bat ere ikitzeko ero, zeintzuk izan aldien erronka eremuak, eta, hemen dituzuen sortzi honeitan jarri dugu lehengo eta behin betet jarrita izena eta hemen dikasi gure dugu, ez danakin batera gainera, baina hor ikusten dugu aurrera begira, gure eskualdiaren lanaren etorkizunaren inguruan pentsau biherra badaukogula, badakigu gure eskualdia dela oso, sektore industrial oso maduro eta oso fuerte bat euki dauena, baina segurutik iraunkortasunaren klabietara orientatzera begira erronka konplejoak gainditu beharko dituena, ezta? Ez bat izango litzake energiarena, esoak azpimarratu daue behin eta berriz, mugikortasuna baita, pixkat energiarekin eta lotuta baita beste arlo importante bat izango da. Elikaduraren abe, egia da gaur, igual guri kosta egite jakula, elikaduraren eredu iraunkor batek ze garrantzi etorkizunien eta etorkizun esain urrunien ze garrantzi eukiko dauen temperatura hartzia, gai horri. Frigorifikoa zabaldu, eroskira joen, da ez dakogulako bestelako arazorik gure oinarrizko behar hori elikatzeko. Baina baita badakigu kolapso bioanistasunaren eta energiaren da kolapso bat etorriko balit, benetan gure lurraldiak ez dakola olako kapazitatea garatuta, benetan gure oinarrizko behar izan horrei erantzun bat emoteko, ez da. Beste arlo importante bat identifikau dena da hezkuntza, ekonomia zirkularra baita, inklusioa, eta hor, gizarte gero eta konplexua dituzten erronka berri, sartzea dela, eta horrei erantzuteko arlo hori begongo litzake, eta gero, eremu bezala baita identifikatu dugu apur bat, komunitatearen ahalduntzea eta parte hartzearen garrantzia. Honek benetan balio bidau, berriro gure eskualdearen ADN-ean hor egondan eta guretako hain balio importante, indargune importante bat izen den komunitate gintza hori baita, bide honetan sendotzeko eta formula berriak sortzeko eta gure etorkizunean egongo dien personatxo horreipe klabe hauetan jarduten ikesteko. Hori nik uste dut inoiz baino beharrezko izango dela. Ordeno guzti hau nola egitea plantatzen dugu bide hau. Alde batetik, oso labur esan da, zeintzu di idea gako batzuk, ez da, lehengo eta behin, aipatuko dugu ikuspegi sistemikoarena eta konplexutasunarena. Hemen aurretik aipatu ditugun, eremu honetan, ez da, hemen aipatu dien eremu horietako bakotxa, ez da gai simple bat, eta gainera uren artean segurutik oso lotuta da, mugikortasuna sari garenien, horrek energiakin lotura dauko, baina baita segurutik gure lanaren, arloaren egiturak eta mugikortasun eredu batera egiten da, eta die, nolabait oso erronka eremu oso konplexuak, eta ezinbestekoa da, benetan gure badagu, sakoneko inpakto bat eukiko dauen ekinbide bat sortzie, konplexutasun horretatik ulertzie erronka horreik, eta konplexutasun horretatik eragitia baito ero eskuartzia erronka horrein aurrien. Hori izango litzake, gako importante bat, eta esauten bezala, horretara begira, bai ari gaena da, zelabait diagnostikoa beta horreko sistemiko horreitatik garatu alizeteko modalidadiak ero irudikatzen eta martxan jarten, eta baita esku hartzera begirako baita, begirada hori eukiko dagoen proposamen bat egituratzen, ez da. Bestalde batetik importantzia da baita, eta honekin lotuta baita, askotariko eragile eta pertsonen arteko ipar partekartuak, elkarlanak eta alineazio hori nolabait bultzaketie. Azkenien, esan dugun bezala, energia hartzen badugu, ero beste edozein erronka eremu hartzen badugu, badakigu horrek, hori ezingo dela, proiektu autorreferentzial interesgarri baten, ero eragile bakar baten bitartez, ero arlo bakar batetik aldatu galdi izango, ezingo dugula hortik tiratu. Orduan, ezinbestekoa da, gure badugu energia eredu, bestelako eredu bat, eredu iraunkor bat erekitia, ezinbesteko izango da, industrian eragitia, mugikortasunean eragitia. Segurutik guk herritar bezala ditugun ohitura eta egiteko modu eta balio sistemetan eragin bieko. Orduan, zelabait, bai eskaketan dagoenek, oinarte segurutik, tradizionalki eta aurreko hamarkadan eta zientziaren ikuspegitik, hezkuntzaren ikuspegitik, berdin da nundi begiratu, garapen eredu izan da zelabait bastante disiplinarra, bakoitza bere sektorian
lan hain izen dau, arlo bakoitza, jakintza arlo bakoitza garatu dau bere korpus propioa, eta oin erronka berri honek eta erronken izaera komplexu horrek eskaketan da behina da, hain zuzen be, disiplinarkotasun hori nolabait, haustia, eta espazio desberdinen artien erronkak ulertu eta proposamenak be, erpin desberdinetatik irudikatzeko bestelako dinamika batzuk aktibatzea importantia izango da. Eta gero beste alde batetik, beste ideia importante bat, barneratzen dagoena zela bideo 2030 ekimenak izango litzake mundu ikuskeren garrantzia. Eta hemen klima aldaketa sari bagare, klima aldaketa ezin gehike ulertu bakarrik, erronka teknologiko bezala, ero erronka zientifiko bezala. Eta guzti honen oinarrien azkenien bizi eredu badau, balio sistema badau, pentsamentu eskema batzuk edaz, eta orduen oso importantia da baita, eraldaketa hau bultzatu alizeteko, mundu ikuskera horrein inguruko kontzientzia hartu, eta nolabait, mundu ikuskera eraldatzaileago batzuk, eta hor balio sistema berri batzutan ero lanketa hori egitie. Honik izango litzake oso laburra esan da gako batzuk, bale? Gero apurua de 2030 orduen zer egin gure dau guzti honetan. Hor funtzio gako batzuk hasi garen nolabait, pixka gure eskuartze proposemenien funtzio batzun gainen ari garen lanien. Lehenengoko izango litzake behatokia. Eta behatokia egongo litzake komplexutasunaren, sistemaren eta erronken eta aukeren ikuspegi komplexu hori jasotera orientauta egongo dien diagnostikorako, ezagutzarako dinamikak artikuletik. Gero, adibidez, nintzak aurkeztuko dau, bide horretan egin dugun lan bat. Bestalde batetik egongo litzake auspoa. Osa, de 2030 ez dugu ikusten bagatozela gu hemen, Superman eta bere ekipua eserrez dauen eskualde batera zer egin behar dan esaten, ez da, inundik inora nik uste, eta gure irakurketa da, eskualde honetan ja aurretik badauela dinamika interesgarrixa da zela, eragia interesgarrixa da zela, badauela zela baitz, lehen gai on bat ez da gauzak egiten azteko, eta importantia da, gu ez gatoz proiektua, zer egin bidan, eta hori lideratzera, gehiago gatoz dauen, ja aurretik dauen aberastasun eta ezagutza eta energia guzti hori zelbait konektatzera, bultzatzera eta indartzera, eta horretara orientautako lan lerro batzupe garatuko ditugu, ez da? Beste alde batetik egongo da laborategiaren funtzio hori baita. Laborategiaren bitartez gure duguna da, jakin badakigu, orain arte dakigunekin eta orain arte ditugun dinamikekin, ditugun zerbitzuekin, ditugun erramintzekin segurutik ez dela neiku izango, segurutik etorkizuneko mundu horrek sormen asko eskatuko dauela eta bizitzeko, ekoizteko, mugitzeko eta gure bizitza honik antolatzeko segurutik ideia eta proposamen eta zerbitzu eta tresna eta teknologia berria garatu biko diela. Orduen, ezinbesteko ikusten du baita, gure eskualdiaren etorkizuna berrameste eta berrera ikitze horretan, laborategi bat ben martxan jartia, kasuela batera sartu biko ditugun osagai guzti horrek eta ia gaigaren sukaldatzeko beharko ditugun soluzio horri beste era batera bizi alizeteko, ez da? Eta gero bestalde batetik baita, narratiba eraldatzailean indar hori, lehen esan duten ideia berreskuratuta, pixkat mundu ikuskeretan, aldaketa sakon honeitarako, segurutik mundu ikuskeretan eragitea importantia izango da, ezta? Sorionez, eskualde honetako bizi maila eta bizi ez, nahiko asetuta bizi gare, bizi maila ona daukou, eta segurutik aldaketa honik eskatuko daue gure konfort egoera maila askotan, modu askotan, lagabi arrisatia, ez da? Gauza batzuk galduen biko ditugu bidien, bestatuk aldatuen biko ditugu, eta horrek eskatuko dau, pertsona bezala eta komunitate bezala, alegin bat, ez da? Eta horrek behar dau oinarrian baita, zelabait, hori bultzatuko dauen, hori gidatuko dauen, hori ahalbidetuko dauen, zelabait, energia kolektibo, energia komunitario, energia kultural berri hori ere ekitea. Lehen esan duten bezala, erresa ez da izango mugimendu guzti hau gertatzea. Eta kuestio da, eta berreskuratuta lehengo ideia, kuestioa gertatzera doiela, ez da? Eta gertatzera doien horretan, aukera daukogula guk,
aldaketen eszenario horretan protagonismo bat eukiteko, ez? Osea, aktore protagonistak izeteko komunitate bezala eta gu geuk zelabait proaktiboki implikatzieko gure eskualdean etorkizun horren nolakotasuna eraikitzera birien, ez? Eta horretarako beharko ditugu energia mota desberdinak eta bat da sinesmenen arlo hori, ez? Eta motivazio intrinsieko sakon horrik kolektibo eraikitzeko kontu hori, ez da, eta, de 20-30 baita uste hori, Saint Jubierreko arlo bat dela, eta, horra orienteteko ekin bideape bultzatuko ditugu. Orden, oinarte zer egin dugu. Lehen esaten bezala, pare bat urte da, hasi ginela apur bat de 20-30 gaur egun dan hau egituratzen. Bide honetan oso labur esan da, alde batetik, egituratzen ibili garezela, ez da, eragile desberdinekin hasierako ideiak partekatzen, forma emuten, lantaldiak sortzen, eta pixka bide horretatik. Beste alde batetik, eta abentura guzti honetara sartu gitzenean, egin gauen lehenengoko ariketa izen zan, esan duten bezala, prozesu komunitario bat izeteko bokazioa daukon abentura bada. Orden, importantia da hor, zelabait temperaturatzeare ere ulertzea momentu honetan, eskualde honetako komunitateak, herritarrok, eragilok, zer daukien, zintzutien, benetako motivazioa, benetako gaitxasunak, benetako ilusioak, benetako keskak, beldurrak, ezta? Orden, apur bat hori hobeto aztertu alizeteko, entzute sakona deitzu dutzagun prozesu batzuk garatu ditugu. Ezta gero, nere hostien, honintzak horren barri emungo dago. Lehenengoko gerturapen horretan zer egin dugun, eta zer ondorio, eta olako kontuak parteko ditu honintzak. Gero, beste alde batetik ibili gaena baita, pixkat kontekstu historikoaren inguruko errelato bat eraikitzen eragile diferentekin batera, misio eta bisinua finkatu di, eta apur bat honen marko ideologiko hori definiruten ibili gare, eta gero azkenien eraldaketa gertatu den, oso ondo daz diskursuak, filosofiak, markuak, teoriak, modelizazioak, baina hemen bidana da ekintza, ez? Eta guztot gainera hori bai dela guk adenien, ez? Euskaldunok eta gure eskualdian bereziki igual, zer behar dugun, ez? Guk eraldaketarako, ero gauza gertatu ditxezen ekintza ulertzen dugu, ez? Askotan, segurutik beste marko horrei tamaino erosu hau eta natural hau sentitzen gara eskentzaren ambito horretan, ez da? Zentu horretan gure izen dugu de 20-30-aren abentura honetan baita, lehenengoko proiektu ero ekintzaren eremu hori be, hasieratik zabalketia. Pentseta jakulako baita, sistema bera ulertzeko, markuak eta teoria beharko ditugula, baina ekintzak berak be, informazio oso interesgarria emungo dauela, eskualdea bera ezagutzeko, erronkak ezagutzeko, aukerak identifiketan azteko, eta orduen, esatia baita, ontsa udazkenetik aurrera, lehenengoko 14 prototipo, 14 proiektuekin lanien hasi garela, bale? Eta, hau esan da, ez duten ez lortu bideua jarti, zuzenien honintza zuri pasokututitza, orden, gure gauen azan gaur, aprobetxetia apur bat, honintza da emuneko kidie, gero esatia baita, de 20-30 kolaborazio espazio bat da neurrixen, lantaldien osaketa be, eskualdeko hainbat eragile desberdinen kolaborazioetik ere egiten dela. Bat izango litzake Emun eta Txatxilipurdi elkartien artien sortzen dauen ekipo bat, eta Emun eta Txatxilipurditik ari diena da eskualdea bera ezagutzeko, erronkenetan sakontzeko, esplorazio ariketa diferentiak egiten. Eta hori da pixkatoin hitza pasokutzete honintzai eta aurkeztuko dauena. Kaixo bat, zaldeon. Ezakit, Elena kondo esan da emoan, gu Emunda Txatxilipurditik, Elenak azaldu daben, behatoki ero horren txapelpian 2019an, saria 18an jarri zan erdialdian ero martxan, 19an ekin gontzan, azkenean eskualde honetan, ze erronka daen, ze bier, pixkat, lehen haitatu daben temperatura hartze horri, ez? Hortako, esplorazio orokor eta zabal honetan bi helburu planteau ginutzen. Batetik, hemen atzalde guztian goiatze entzuten, nazioarteak ja markatzea erronka batzuk, ez, heldu biharrekuak. Horren tartean bat izango litzake larrialdi klimatikoana, zirtero sart ja heldu bijakona.
Eta pixkat guk, esplorazio honen hasieran, nahi ginoan temperatura hori hartzia, ero pixkat nazioarteko gai horrek gure eskualdean jendeak zela bizi zituan eren egunerokotasunean baia lehen lerruan zen, etzen, eta pixkat horren inguruan ezagutza bat, ero horren inguruan aztertzea. Eta bestetik, bere horretan, esplorazio honen bigarren helburua, igual lengua izango litzakina, da eskualdia bea ezautzia, eskualde hontan operatzen daben bier, kezka, balixo eta abarrak ezautzia. Hortako, bi hildo nauzi ipini inutzen martxan, ero, bi bide helburu horrek lortzeko nahi horrekin. Batetik egongo litzake, herritar diferentiekin egonga. Hortako inginutzen 125 bakarkako elkarrizketa, norbanako ezberdinei, eskualdeko herri diferentetako norbanakoei, adin, jatorri, eta hor usteot, zea bere zixa euke ginoan, o insistentzia hundixa euke jarri ginoan, anistasun hori topatzen da, nik usteot, ailau ginala, igual beste modu batea, ero beste, hortan fokalizatzeke, aiauko ez ginakien jende batena. Eta orduan, hori, bakarkako 125 elkarrizketa, gero talde eztabaidapea 10 ginutzen, talde ezberdinei, eta gero, bi teknika horretatik eta atako informazioa analizau, eta hortik ondorixo batzuk eta ginutzen, eta horrek kontrastea eruan izen ginutzen, ondorixo horren kontraste zaiuak, ero antolatzen ginutzen, elkarrizketetan parte hartutako jendiakin, gonbitatze ginutzen, eta 5 zaio inzien, bizkat ondorixo horrek kontrastatzen, da danon artean eraikitzeko, azkenean ulermen kolektibo bat sortzeko. Eta herritarretaz gain, eragile ezberdinekin egon ginen, eragile empresarial, administrazioko eragileak, ero gizarteko elkarte diferentetan antolauta daun jendiakin, eta pixkat hor ikustia, ero ezautzean eginuan, ia zelabait antolau hau zeuen herritar horretan, gure eskualdean ia eraldaketako indar hori nun zeuan, zela zeuan, antolautako jende hori ze proiektutan dabilen lanian, eta pixkat, beste banakakoak alde batetik, ero herritar antolau baekoak, eta bestetik antolautako eragileekin elkarrizketak eta bilera eta ezberdinakin ginutzen. Eta hor, oso labur eta gainetik 3 ondorixo nauzi xamarrero esaleik eta ginutzela. Batetik enpleguak hartu zen zentralidadea ondixa, jendeak kezkaz bizi dau enpleguan gaixa, eta hori izan hau da 19ko entzutean emaitza, gero COVID-akin beste esplorazio txiki bat inginuan, eta hor emaitza antzakoak erten zian. Baina hori, bai gazte, bai edadetu hau ape, enpleguan gaixa, bilurretik bizi da enpleguan gaixa, inseguridadia, prekariadia, horrek ansiedadea ondixa sortzen dau herritarrengan. Eta bestetik, berdintasunan gaixape hartu zean importantzia bat. Berdintasuna oroar, aipatu intzen zan elkarrizketa eta talde eztabaida askotan, eta bereziki jatorri ezberdinetako pertsonon arteko berdintasuna. Orduan, bi gai ero tematika haundi horrek die, geixen bat eta guri erten jakunan arabera, eskualdean kezka berezixakin bizi denak, enpleguan gaixa eta kultura anistasunana. Eta gero, 3. ondorixo moduan, larrialdi klimatikoan gaixa, zen eginuan hortan sakontziabe, ikusi ginoan, sensibilizazio eta kontzientziazio bierra hundixa daola gure ingurunean. Jendean eguneroko kezketan ez da
ez da kezketako bat, larrialdi klimatikoan oroar, naiz eta profil batzuk oso kezkatuta daen eta realitatean kontzientzia handia daukan jentia badaon, baina oroar ez da aurreneko ero lehentasunezko kezketan sartzen. Horrek ez dago esatien nahi, eta hemen uste argi gelditz bala urgentziazko gai bat ez da nik, ez da heldu biharrekua. Eta hortan gen bintzela, 2019 bukaeran, ja elkarrezketak inda, ondorixoak eta txostena iten eta abar, 2020 hasieran txostena bukatu ginoan, urtarrilean ero, otzailean ero, eta, martzuan, danontzako ja esaunan COVID-a etorri zan, itxialdixak, eta abarrak, eta horrezan ginoan, eskuartean genkun oso txosten mardul bat 2019koa, baina ikuste ginoan realidadian ezagutza horretan sakontzeko inbizala beste esplorazio ariketa bat. Eta orduan, COVID-an inguruko esplorazio bat ero inginoan, COVID-an ingurukoa dauka titulua, gero etzan COVID-an ingurukoa, baina inginoan, beste esplorazio ariketa bat tesitura horretan, ez? Itxialdixan izen zan gainea inginoanean, eta gero hasieran lagatze zuzkoenean ertetzen da hola behaketak eta inginutzela. Hori da, izen zan itxialdixan zati bat, eta gero la zuzkoenean horre erdibideko gauza bat izen zan. Orduan, hor batetik beste entzutian bezala norbanakoekin egon ginen, elkarrizketa ezberdinak inginutzen, gero behaketak kalian eta kaleko beste elkarrizketa motxauak eta inginutzen, gaztiekin, gaztien biher eta keskak egoera horretan jasotzeko beste kanal espezifikoa ipini ginoan martxan, eta gero, hor ikusi ginoan, COVID-a etorri zanean, martzuan, eta itxialdixa esarri zanean, da, hor, egon zala, arlo diferentetan berehalako erantzun bat bezala, ez? O erantzuteko gaitasun handixa erakutsi zala zentzu baten eta proiektu batzun baitan. Izen, hirugarren sektoria hilotutako proiektuak, ero herritako zaintza sariak, baita proiektu enpresarialape, eta hor orduan, nahi zen ginoan proiektu horretan parte hartu zeben jendiakin, eotia eta pixkat ezautzia zen modutan sortu zian, zela sortu zian, zeintzuk egituratuta, zeintzuk bultzatuta, eta horretxek izen zian COVID garai horretan inginutzen elkarrizketa ero esplorazioko teknika ezberdinak. Eta hor, ondorixo moan, osasunak hartu zeban presentzia handi bat 2019an ez zeukana, 2019an osasunan gaixa oso gutxi erten jakun eta gaina ertetzezan drogodependentziai eta lotuta. Eta, COVID garaixan eta pandemia garaixan osasunak lehentasun eropixu nabarmen bat hartu zeban. Eta bestetik, ikusi ginoan, lehengo 2019tik ertendako keska eta biherren areagotze bat emunzala COVID garai honetan. Hau da, ezberdintasun sozialen areagotze bat emundan neurrixan jendiak hori keskaz bizi dau, eta bestetik modu nabarmenian enpleguan gaixa zan, pixu haundixakin erten dan gaixetako bat. Eta horrek motx-motxian nik esateko neuskanak, ariketa hortatik. Aurrera jarraitu eta pixkat aurreko ideiekin lotuz, azkenien de 2030ak esku hartzeko proposamen bat ikitzeko eukiko dituen fasiek ere izango die, lehengo esan dugun bezala, behatoki funtzio horren bitartez, eskualdia bera eta erronkak eurak sakonetako behira konplexu horretatik ulertzeko dinamikak egongo die. Gero, urrengoko fase importantia da, eskualdeko eragileta, anistasun baten presentziatik, apur bat, analisi kolektibo bat egitea eta
ulermen kolektibo bat ere ekitea, eta gero hirugarrena izango litzake, erronka horreiken esku hartzeko interbentzio proposamen bat ere ekitea. Eta interbentzio proposamen horren nundi norakuek, modu labur baten esan da, guk esku hartze portfolio begira da, ez da oso poli bat, ez da oso popular bat, ez da oso ondo transmitiruten dauen hori, baina gu teknikoki nolabait holan izendatzen dago. Azkenien, portfolio ikuspegisak, esku hartzeko portfolio honen helburua izango litzake, erronka konpleju bakotxan eragiteko interbentzio, euren artean konektatuta egongo dien, eta erronka horrei erpin desberdinetatik eragiteko helburu eukiko dagoen proiektu sistemak sortzia, bai? Eta hor eukiko ditugu erronkak eta horietan, teknologiagatik eragiteko, mundu ikuskeretan eragiteko, zerbitzu ero proposamen berriak sortzeko, holako proiektu mota diferentiak sortu gureko ditugu erronka bakotxaren aurrien, benetan inpaktuzko eragin bat sortu alizeteko, eta gero baita bilatuko duguna da, baita eremu diferentien artean itxen ditugun proposamen horrein horteko interkonexioak eta sortzia, ez? Segurutik ez dakit, ez? Lehen esan dugun bezala, edukiz baita, energiaren arloan gertatzen danak eta mugikortasunan arloan gertatzen dana, lotura estuak eukiko dituzte, eta segurutik baten egiten dituen aldaketak baita bestien eragingo daue, eta gero badaz prozesuzko elementu gakua baita, ez? Bilatzen badugu komunitatea aktibatzea arlo baten eragiteko, seguritiko horko ikasketak horre egin dugun bidiak irekiko duzku aukerak baita beste ambito batzuen tan lanketarako kanal horrik aprobetxo balizeteko. Hori izango litzake apur bat portfolio ikuspegi honen nolabait zentzu, azkenean erronka konplexuei eragiteko eta sakoneko eragaldaketak sortzeko erpin diferentietatik eragin bidanaren ideia hori jasoten dau portfolioaren ideia horrek. Eta orduen, apur bat gure interbentzioa logika horretatik eraikitzen hasi gare. Lehen esan duten bezala, gure izen dugu, hasieratik nolabait ekintzaren eremu hori zabaldu, eta honintzak eta emunikoek eta injako esplorazio horretatik, baita estrairu dugun beste informazio bat, ero beste aukera bat izen da, eskualdian martxan dazen dinamika, ideia, eragile eta proposameno proiektuak identifiketia, eta horrein nolabait, logika, portfolio logika honetan, garatzen hasti, ez da? Eta zentzu horretan, lehengoko 14 prototipo identifikatu ditugu, eta zigare lanien horrein gainien. Lehengoko 14 prototipo honek, estaz orientauta inbeste, erronka baten bueltan, eraginero impactu handi bat hori egitera, badauki guk esaten dugu, ikasketara orientautako portfolio badala ondiokan esku hartzen duguna, eta egin duguna da, lehen aipatutako 8 eremu desberdinetan, lanien ibiko dien prototipo diferentiak, prototipo diferentiekin lanien elkarrekin, elkarlan horretan hasi, eta horrek ikusten duzuen bezala, esatu bateko mugikortasunean eragiteko ez dugu prototiporik definiru, baina lanan etorkizunakin lotutako proiektuak egongo die, energiaren eremuan lanien impactatzia eta ikasketa bat generetia gureko dauenak, inklusio sozial, laborala, etorkinen inklusioakin lotuta da zen proiektu bat ero beste badau, eta horre, proiektu asko diet, igual hemen ez da momentua horietan sakontzeko, gero edozein kasutan, gaur gure izen dagoen ekartia, Bergarako eragile batek garatuko dauen prototipo ero proiektu bat, eta igual zuen dako gartuko izango dalakoetan, edozein kasutan honen inguruko informazioa sarietan, webgunien eta bilatu izango zuen, ero, ez dela eskatu baita, eta interesik balego, ez dago inungo arazorik hau honen inguruko informazio partekatea. Orduen, hau esan da, eta bai gure neukielako gero, zuein, pixka zuein parte hartze hori ireki, hitza pasaukutzet aitzi berri. Bai, saiatuko naiz laburritxan, zira uste denboraz nahiko aurrean goia zela, baina, igual sarrera bezala kokatzia
azkenian ere indajanetik, pixka debagoiena 2020-2030, aukera bezala ikusi dugula hasieratik, izan be, erindajan kooperatiba sortu zanean, pixkat eraldaketarako tresna bezala sortu gino alako. Orduan ikusitza eskualde mailan olako dinamika bat martxan jartzen zala, guk ezinbesteko ikusi ginoan, honintzek aipatu daben entzute fase horretan egotia, eta guk bebai, gure eremutik bizi ginu zen kezkak bertan planteatzea, eta posible balitz, posible izan da bezala proiektu bat martxan jartzea. Orduan, batzuk jakingo duzuen bezala, guk aurkeztu ginuan Debagoieneko jangelak bertako produktu ez hornitzeko plataforma baten diseinua itxeko portfolioa, eta Debagoiena 2020-2030 diru laguntza eta bide laguntza bat jasoko dugu 2021 urtean proiektua hau gauzatzeko. Igual, ene zehaztasun gehiago egiten sartuko, baina saiatuko naiz orokorrean proiektu honek dauzkan helburuak edo kokatzen, izan be, Erindajan Bergaran denda topagunia badia 2 urte eta erdi edo zabaldu ginuala, eta ikusi dugu, bertan 300 familiak eguneroko, 300 familiak bazkietuta badarela, eta eguneroko konsumo horretan mugimendua baldin badago be, eskualde mailan bertako produktuak konsumitzia eta bertako produktu horren konsumoa sustatzeko, baseuala espazio bat, nun dien jangela kolektiboak, eta horrek bai, bertan sartze bat aukiko baldin baginuan, eta bertan eragite bat aukiko baldin baginuan, benetan eskualde mailan aldaketarako urrats bat emateko aukera izango ginuala. Orduan, pixkat ikuspegi horretatik, Erindajanek norbanak hortatik, bestelako urrats bat emateko bidea edo zabaltzeko planteau ginuan jangeleak hornitzeko plataformian proiektua. Esatia bebai, Josebak oso ondo esplikau dago, etorkizunean ze aukera duzkagun, eta guk zentzu horretan argi eta garbi, laugarren eszenatoki hortarako apustu egiten dugu, lokal haua, justu haua, kooperatibo haua izango dan mundu bateruntz, Euskal Herri bateruntz, eta Debagoiena bateruntz lan itxia. Orduan guretzat horretarako ezinbestekoa da elikadura sistemak eraldatzea. Horretarako, eskualde mailan guretzat helburu bezala eta pixkat proiektu honekin bultzatu nahi duguna da eta forzau nahi duguna da, lehenengo sektoria bere indartzea. Gure eskualdean ez jako garrantzia handirik eman lehenengo sektorian ekoizpenai, eta ikusten dugu etorkizunera begira, aurrian daukagun eszenatoki honekin aukera bat izan aldala, baldintza duin eta onak bermatuz, ekoizpena antolatzea. Datozen 10 urteetan, gaur egun nekazarixak dien belaunaldi bat jubilauko da, eta keston gabezia egongo da ekoizpenian. Eta hau drama bat bezala hartu baino, zergaitzik ez aukera bat bezala hartu, eta modu duin batian lanpostuak sortu. Orduan gu pixkat honekin egoera hori da forzau nahi duguna. Badakigu proiektu xumo honekin ez dugula helburu hori lortuko, baina nahi dugu eskualdeko eragileen arteko saretze bat ematia, eta pixkat olako egoerak forzatzea, eta nekazaritza agroekologiko bateruntz urratsak ematia. Jakinda horretarako Erindajan eragile bat badala, baina ezinbestekoa izango dela, Josebak aipatu da bezala, instituzio publikoen konpromisoak, herritarren konpromisoak, eta beste hainbat kontu. Orduan, pixkat helburu hori bebai, hemen mahai gainean jarri nahi ginuan, eztabaida edo bebai horren inguruan sortzeko. Eta horretaz aparte, helburu bezala kokatzen dugu bebai, modu kolektiboan erantzutia. Guretzat importantia da gauzak zer eta nola itzen ditugun. Eta, hoize pixkat aipatzia. Orduan,
Urrengo atalian, jarri dutena da pixkat, proiektu honetan edo 2021. Urte honetan garatuko dugun plataforma, bertako produktuez jangelak hornitzeko plataforma hori zela gauzatuko dugu, bai? Edo zela diseinauko dugun. Orduan, zeregin horietan, zehaztu duguna da, lehenengo eta behin, ingo dugula diagnostiko bat Debagoieneko jangela kolektibotan konsumitzen danan ingurukoa, jakitzeko gaur egun Debagoienan zenba jendek eskoletan, enpresetan, zaharren egoitzetan eta hainbat espaziotan, hainbat jangeletan zer dan konsumitzen dana. Horretaz aparte, eta horrekin batera, importantia bai jakitzia gaur egun Debagoienan zer dan ekoizten dana, eta zer dan ekoitzi aldana, etarako kapazitatea daukagun, eta hori be importantia izango da, eta gero horri jarraitzuta edo, importantia ikusten dugu, eta proiektuan kokatu dugu bai, sensibilizazioa eta elikadura heziketa eskola komunitatean garatzea, hortarako proiektu bat egotia. Eta guzti honekin nahi duguna da, azken finean, proiektu piloto bat martxan jartzea, bai, ikusiko dugu diagnostiko honetan zerekin topatzen zen, zelako interesa topatzen dugun eskoletan, enpresetan, hainbat espaziotan, zelako aukerekin topatzen zen, eta horren arabera proiektu piloto bat martxan jartzea eta proiektu piloto hori sistematizatzea. Bai, ikusteko ze aukera gonaldien eskualde mailan jantoki horiek hornitzeko. Eta behin sistematizazio hori itxen dugunean, etorkizunerako sistema bat diseinatzea. Piskat hori izango zen laburrian planteatzen duguna proiektu honetan garatzea. Eta piskat Debagoiena 2030an hartu ditugun konpromisoak. Hola, labur, baina. Hau da azkenin adibide bat, hau da kasu konkretu bat, baina nik uzot, aberastasuna daukena, haundixo daukena, ikasketa haundixo eta likena, eta gaina izan likena nolabait abia puntu bat, erronka horretan, sakontzeko eta horren erantzuna bilatzeko, bide bat irekitzeko aukera eskaintzen duzkula, ez da, orden, hau hasiera puntu bada, baina beste kapitulo batzuk eukitzeko bokazio hori badaukena. Ordan, hau adibide bezala jarrite, oin apur bat aurrera begiratuko eta pixkat azaldu gure gauen oso labur badabe urrengoko urratxek, ero ez, hemendik aurrera zer etorriko dan. Eta horra alde batetik, jarraituko lanien 14 prototipo honen lanketan, eta gero apur baia, gure duguna daia pasetia lehen aipatu dugun bezala, erronka, fango gare, identifikatutako erronka eremu horrein ezagutzan eta hor interveniruteko logika, portfolio logika horrek ere ikitzen, bai? Zehazki, lanaren etorkizunaren hildo horretan hasi gare logika horretan lanien, eta hainbat prototipo definiruten hasi gare, eta urte honetan, ikasturte honetan hobeto esan da, ari garena da, energiaren eremuko prozesu bat ere ikiten, ezta? Momentu honetan ari garena da, energiaren erronka honek eskualde honetan dauken forma eta horre eragiteko eukigeiken aukerak eta esploratzen, eta gero, hemendik eta uztailera bidien, eukiko dugu eskuartze proposamen hori, lehenengoko eskuartze, lehenengoko berzino bat diseinatzeko aukera. Eta hau, lehen aipatu duten bezala, ez da gauza bat ekipo tekniko bat ekingo dagoena, baizik eta gu ekipo tekniko bezala gure errola gehiago da, eskualdeko askotariko eragien artien modu kolektiboan olako prozesu bat garatzeko bide laguntza ero akompainamentu hori emutia. Hemen helburua ez da guk proiektuak garatzea, baizik eta tokian ja badasen eragia, badasen dinamika horreitatik, proiektu aukera horrik identifiketia eta diseinatea, eta elkarrekin horre eragiteko logika oso hori sortzen hasti. Eta gero ja, baina energiana desplegetan hasi gareia, eta hurrengoko izango da purba, lana eta inklusioaren erronka horri heltzeko, antzeko este prozesu bat egingo, bai? Eukiko dagoena bere esplorazioa hasierako diagnostiko behatuko funtzio sakon hori egingo, eta gero hor oinarrituta prozesu kolektibo hori bultzatuko, beragile eta herritarren artien, benetan proiektuen ero eskuartzera orientatuko ekintzen portfolio hori sortu alizeteko. Hau da, apur bat, epe motzertain batera, nundinora ibiliko garen.
Eta, bueno, hau esan da, nik uste dut lehen esan duen bezala, denpora aspertute begongo zara hor guri entzuten egoten, eta igual interesgarriagoa dela, elkarrizketa honei jarraipena mutie, zuen beharretatik, ez da, zuen galderetatik, eta igual horretarako eskatukutzau Josebai baita igoti ona. Galdera. Hemendik ez du ezer ikusten, Hemen ikusten dugu horra foko bat, baina hor, imaginetan dugu hor zaziela, baina ez du ikusten. Bueno, ez dakit jende guztia, ez? Pentsatzen edo osnartzen gelditu da, hainbesteko informazioekin, ni behintzat hala nago. Ez dakit, zue galdetu eta hurbilduko naiz neu mikrofonarekin. Ez dakit. Ni laboratorioaren izenian behintzat, Joseba komentatzen zuen hori, ni berez optimista naiz. Baita ikuste dut horrela krisi bat aukera moduan, eta errealitatea zein den esan behar da, baina aurrera egiteko alternatiba horiek garatzeko lan asko ez da positiboa gauzak ondo ateako diela pentsatzea, baizik eta lan asko inbeharko dugula, eta alternatiba daudela jakitea, niri beti poztu egiten hau, aurrera egiteko, ez? Eta horretan jarraitu beharko dugula, denon artean, ereduak aldatzen, eta erabat ados. Ez dakit, alkatia begira daukat, bera, neu gubiok. Bestibari, nik uste dut azkenean Josebakin dabela testu inguratze oso aberatza, eta ondoren nolabait debagoienan egoera horri aurre itxeko garatzen gabitzen edo garatzen saiatzen gabitzen estrategiak realidade bihurtuko dituen debagoien hori 30 urkeztu da, bez? Uste dut momentu honetan badagoela azkenean segurako kolaborazioa instituzio publikoak eta gobernu batzordea osatzen duen hainbat eragileen artean, eta hain zuzen be, badalan bizinua nolabait, laugarren hipotesi hortan jartzea, ez? Eta azkenean, garapen sozioekologiko hori emonei baldin bada, horretarako estrategia horrek realidade bihurtzeko baliabidea jarri eta estrategia garatzea. Eta, lehen beha itxatu dut, baina neurri baten saio honen planteamentoa bide horretatik, ez? Urrengo hastian, Arturo Elosegui eta Iñaki Medina Beitiakin beste gai klabe bat lantzeko aukera eukiko dugu, eta basogintzaren realitatea gure inguruan, eta urrengo hastean ez barkatu, 2 aste barru, eta urrengo hiru saioak zentzu hortan izango die. Realitate diferente horrek esaten giroanak garapenerako biako dituguen erpin diferente horren realitateak ezautu, eta ondoren danon artean pausuak garatzen jutia eta emoten jutia. Danoi, mila esker, eta 2 aste barru hemen izango gara.